que aquí enteratu araiz! Aio! Naroa? Bai. Naroa? Aio, ekizemuz. Bai, Naroa. Arazo txiki bat daukagu. Arazo bat daukagula? Bakarra? Bueno. Bai, jendiak ikusiten gaitula. Ostra! Bai, ikusten gaituztela. Ikusten gaituztela. Audientzia daukaula. Bai. Eki, Naroa. Eki. Naroa, nun zaude? Eki. Nun zaude, zaldiazu esan lanean zenbiltzala honezkero. Nun nagon esto... Naroa. Bueno, zera. Bai, bueno, vale. Cancunen hablan eska. Zenean, ba. Baina, hane hongo nahizela, ez arduratu. Azalduko naun da. Ez jatenikos libratuko, cabrones. Ja. Bai, ene. Bueno, kito. Dagonarekin aurre egingo dugu beti bezala, xe. Naroari kontuak eskatuko izkiogu bueltan, hori bai. Baina izue, ez galdu, kontez konte, bueltan da, antenatikat. Baina zuen emisioan, zuen etxeetan. Kaixo, compañeras eta compañeros, olako ritmoakin hasi daiteke, hemen gaude berriz ere bueltan. Etorri gea, mehatxatu genuen, eta mehatxuak bete egiten ditugu. Baina betiko modun, bakarrik, inoiz ez. Gabon, miren, Jenny, Tesa eta Ekine. Gabon, egunon, hasi dugu berriro denboraldia. Zer moduz, a ber, venga, labur bildu, zuen 2 hilabete terdiak segundu baten. Miren. Motz. Motz. Segundu bat ezan zuzta, posik. Venga, bostu izkitzuet. Festarik festa. Bai. Eki? Gehitzekorik ez. Akaso segundu bat baino gehiago eman behar nien pixka bat esplikatzeko. Baina, bueno, badakizu oraindik saio luzea daukagu eta hitz egiteko tartea izango dugu, baina bai. Hemen gara esan dugu berriz ere estreinekoz, baina ez gara estreinekoz egiten dugun gauza bakarra ez da gure saioarena. TikTokan estreinatu gara. Emakume izan libre, izarte feminista eraikitzen. Emakume irabazle, machismo zikina alboratzen. Haupa, golpez kolpeko lagunak, bi esker, feminismoak bidea egiten ari du, Hondarribin ere bai, lortzen ari gara, geroz eta gehiago gara, zuekin, kanpotik eta gu barrutik lortuko dugu. Gora, Jaizkibel! Gora! Haupa, kolpez kolpe. Hemetxe gaude, Hondarribin, Oian eta ekipo guztiarekin, eskerrik asko, etortzaratik eta defizitzian egitera etortzaratik onera, eta bidean gaude. Bidean gaude, feminismoarekin lortuko dugu oitxe betan, dakaguna gutxinez zerbait, edo asko, Gora emakumeak, ze poza, ze irudi polita eta indartsua. Hemen garela esan dugu bueltan, eta orain esan atezu, ze gertatzen da orain irelian azken aldi honetan. Akreditazioz betetako majo eta maja pila bat, eza? Bai, baina badira gauza alternatiboak ere, baina zinemaldiaren barrun gu badakizue Black-ish Beltzaren oso zaleak gerela, eta Black-ish Beltza 2 Ainhoa izango dugu. Amanda nire ama, Bolivian hil zuten. Nita zaurdun zegoela. Manes nire aita, desagertarazi egin zuten Nikaraguan. Ay, Nicaragua, Nicaragüita, la flor más linda de mi querer. 1988 urtea da. Ainhoa dut izena, eta 21 urte betetzear nago. Garaia aldu da, egia jakiteko. Baita mendeku hartzeko ere.
Desietzen belodromoko zita horretarako zuetako asko bezala, baina zinemaldia tesa, zuk badaukazu ez da zure rollo artista hori? Rollo artista bai, ze betaurrekoekin. Akreditaziorik gabe noala? Akreditaziorik gabe zela, baina hemen leno oso ondo esan didan bezala lankide batek akreditazioa behar dute ezagunak ez direnak, zu izarra zara. Izarrok ez dugu. Hori, zinemaldian ere festarik festa gabiltza. Festari festa zabiltza zinemaldian ere? Zinemaldiko bidali berezia dugula, Tesa. Kolpez infiltratutako bidali berezia gauez. Horregat, betaurrekoena gauez? Bai, hori da. Begizuloak disimulatzeko da. Ez beste. Blackish beltza. Begizulo beltzak, ez eta induzterako. Baina egia da, baduela zinemaldiak ere bere jarduera nokturnoa. Egunez, pelikulak eta irakusten dira, baina gauez ere gertatzen dira gauzak. Eta aurten bereziki, 2 urte gabe eta gero, aurten bueltatu direla festa. Nabaritzen da mugimendu gehiago eta beste urteta baino, askotan udan gertatu da jendea zoramena. 2 urte egin ditugu gabe, orduan, herriko festatan bezalaxe, gauza hauek ere indarrez itzuli dira. Eta bai, baina, ez pentsat denbora guztian nabilela ni horrela. Kotilloak izango dituzu, ez da? Gero, ikuste gertatzen dela baita ere horrelako festetan, eta, atzo nintzen konkretuki Euskal Zinemaren festan. Eta espektatiba gehiago sortzen duela festa berak, eta gero berez, jendeak aprobetsatzen du, aprobetsatu beharko luke, edo hori da asmoa, pixkat, harremanak egiteko, eta ez. Kontaktu egiteko lanerako. Lanerako, claro. Baina, musika tope zegoen, orduan ez dakit inork egingo zuen. Bata planen zuen tope. Eta orduan ez dakit inork egingo zuen nola harremanik. Baina egia da, askotan jorratzen direla edo sortzen direla lan harremanak horrelako... Tesa, harremanak seguruen egingo zian, akaso ez lanekoak. Nola? Harremanak bai, akaso lanekoak zalantza. Hori ere gertatzen da, bai. Dena da negozioa. Hori da negozioa. Baina, musika zari dela eta musika tope zeola bataplan hortan. Azken finean Blackish beltza zari gara eta Blackish beltzaren ardatz zer da azken finean? Musika. Zer dan, musika entzutea eta esatea, bakoitzaren bizitzaren soinu banda hori, ez da? Hola, etortza izkitzu, abestia bentzun eta agian jenik ez dakit, baina pixkat urte batzuk gehiago dituguna bintza soinu banda hori. Miren? Bai, bete-betean, ez? Eramaten zaitu duela 40 urtetara, ez da broma. Edo 30 asko urtetara, ez? Eta bai, alaxe da, pozgarria, ez? Horrelako lan bat, zinemaldian ikustea aretorik handienean, ez? Belodromoan, orduan... Dena agortuta... Bai, ustut, gertatzen ari dela, ez dakit saiatu zeaten sarreraren bat erosten, baina nik adibidez, bihar nase estrenatzen da, ikusia dut, baina joan egin nahi nuen, eta sarrera, azken sarrera erosi nuen. Izaten ari da, pixka bat, dena agortzen... Azken hilabetetan bezala ez da, edo zein sarrera... Baina gero, zea, zinema aretoetan ez da gertatzen. Orduan, gero pelikula hauek iristen direnean zinema aretoetara, erantzun dezagun... Da zinemaldiko boom hori gero ez dana islatzen. Erantzun dezagun modu berean, batez ere gure sortzaileak egindako zinemarekin, ez? Osea, erantzun dezagun, bete ditzagun zinema
aretoak azkenean egun bateko su artifiziala horiek baino gehiago balio duelako. Baina, kontua da, zinemaldiak badaukala bere postureo puntu oso importantea. Alde batetik izarrak etortzen direlako baitere, eta bestetik, jendeari gustatzen zailako horrelako ambientetan mugitzea. Zinema areto normal batera joteak ez dauka hori. Tesa, ez da gertatzen batzutan Durangoko azokarekin bezala, denak liburuak erostea zoro modun, eta gero akaso 8 liburu erosita ez da batera irakurri bat zinemaldiarekin. Estreinu guztietara joan eta festa guztietara, eta gero Berdin. zine bat ikutu ere ez, urte bestela osoan. inoiz joango etzinaken zuzendari baten pelikula ulertu ez duzu pelikula bat ikustea zinemaldian eman dutelako eta suposatzen delako adituek hautatu dutela eta beraz ona izango dela eta horrela, nik bai uste dut badagoela postureo bat, haratago joan gaitezen eta gure sortzaileek egindakoak jaso dezatela erantzun txukun bat gure aldetik. Baina ari horretatik tiraka, ez da, aztu behar Fermin Muguruza abila dela oso ekipo batean, baina Jone Unanuarekin batera, garai ezberdinetan iturri honetatik edaten eta horiek denak Euskal Herrira eratortzen. Eta kasu honetan ere, Black Is Beltzaren bigarrena, Ainhoa protagonista duen honetan, kontatzen du nola, 60. hamarkadan, Iruñeko erraldoiek New Yorkera egindako bidai horretan erraldoi beltzak alde batera utzi zituzten eta itzaki horrekin zenolako jira eta buelta egin duen azken hamarkadaetako kontakizuna egiten. Haizue, munduko edo planetako toki ezberdinetan norberak bere kontakizuna, toki bakoitzak bere errelato anitzak ere biltzen ditu, eta akaso Euskal Herrian ere, genuen halako zerbait, animazioaren eskutik, eta beti ere, Muguruzatarrek egin duten moduan, musikari helduta, eta naroa, nik uste du Ferminek berak ederki asko kontatu digula. Bai, Samarron, gainera data ugari agertzen dira edo gerturatuko dira egun hauetan izan ere belodromoan, esan duzun bezala miren areto handienean izango dugu Black Is Beltza Ainhoarena, belodromoak asko ekartzen digu burura denoi kortatu negu gorriarekin gehin bat, baina Fermin, hau dena, zuk azaldo, komandantea. Pelikula enten are gehiago, protagonista horrek hitz egiten duelako, musikaren bidez eta hitzen bidez, zenbaitetan azpititula jarri ditugulako abesten duena bakoitzak ere bai uler dezaten ikusten dutenek, eta gainera sekuentzia, batez ere herri batetik beste herrira joaten garenean, josi egiten duelako gure trama aukeratu ditugun musika kantuek. Beraz, aurrekoan esaten baganun, garantzia handia zeukala, oraingoan berdintxu edo are gehiago.